Kaixo, nire naiz. Nire bai. Eta hemen gaude. Egin dut ez dut egin challengea egiteko. Ez ditut inoiz txosnako tragoak doan atera ligatzeko. Ez. Egia esan da ez. Esa, ligatzeko ez, igual lagunen batei hola bai, baina ligatzeko justu ez. Autokontsumako, bai. Ez dut inoiz nire izena aldatu denok ezagutzen dugun kafetegi horretan kafea eskatzeko. Bai. Bai? Ni bai. Nik egia esan da. Igual mitiko mele-melen grazia aiteko. Mele-mele osan handian eskatzezu inazuk zure hamburguesa, jartzezu zure izena eskatzeko. Eta igual grazia aiteko Maria Luisa jartzezu. Hori da. Grazia aite jo, behai. Nik egia esan pereza gatikan, bai, igual esplikazio kema barratikan, tipo, deletratzen esazteko izena. Basaten hon, bai, ezakit hemen malen reservatu. Taliakin ja jendeak izena gehiago jakingo. Bueno, espero. Ez dut inoiz kontzertu bat kristoneko zepelinarekin eman. Bale, behitu ime du. Bandala, Augusto Bukara aldean eman kontzertua Semaiko oso baten oikilan. Eiresan auzua, herria esango du. Eta hor, kristona harrako. Osea, kubatak eskatzen nintzen, motibo nintzen sako, eta eskenekin ez da nuneon. Eta okerran eramazeola hor publikoan da, ata nintzen da, dimbo zuan gestu iguala horazen. Eta plan, bai ama, ikusten zenuna, era lokea bia. Izai duten ez gehiago, zekio normalian gida hoin be izateta hola, baina, tragon bat oatzet, baina beti kontrolati. Ez dut inoiz gezurrik esan kantu bat ondo dagoen ala ez esaterako garaian. Nik uste bat. Bai? Baina beste jendiai o gure artean. Hirugaben pertsona baten kantagatik esan dezu, tipo, ondo dago eta ez ez gustau? Bai. Nik uste baiet, ez zentia ez dugu eski beste pertsona edo. Ja, bueno. Ez dut inoiz esan nire herrian 8 apellidos baskos eta Juego de Tronos grabatu diren. Etengabe, epidemia bihurtu da hori. Ez baina, guke bai izate dugu, igual jendeai esateko behitu hemen, grabau esan daula, gure heroin geho. Gaur egun jute San Juan Iturrira eta hendikan jendeak grabatzen dago. Bideo gaiten nahi dia, de la gracia. Ez dut inoiz esan, bidean naiz, etxetik atera naizenean, entxegu atera joateko. Etengabe. Etengabe retroalimenta bitegea. Bai, horrorzoa. Berna gondara iate batzuk, kestona zerre eutezala, porque berando juten itzan. Eta beha iguala da. Kestona murre matzen zezan, tipo, esa zerra goza iguala, zea. Baina, epoka hortan, justu, tope puntuala izaten nahi nintzen, eta zu, normalen baino, impuntualo. Bai, horrek ez du nahi esan, ezanik. Baina bai, osin puntuala da. Ez dut inoiz kontzertu bat eman aldez aurretik entxaiatu edo soinu frogarik egin gabe. Noiz ez dugu soinu froga. Bai. Guen kontzertua. Taldiakin hasi baino lehen, jati ziguen Sumaiko Euskaraldia ekimenetik edo aurkezpeneako kontzertu bat oingo genuen. Aixan, nik azterketa dukin una batzaldian, atean itzan, Bilbon bus hartu nuen, are hau, aterri zau, maletakina danan ego. Literalmente ez genuen. Ixeritak eta jo, Bai, ez genuen. Eta bueno, hola, atea zan. Ez dut inoiz nire familia artekoen presioa sentitu kantu bat erakusterako garaian. Etengabe. Nik bai, etengabe, nera espa. Bueno, bai, nera ama dia, dana kontroloteko berdu eta dana entzun berdu eta iritzia eman berdu. Bueno, esan da nik bai, nera ama igual du, ama da, eta dana, ze ondo, ze polita. Eta aitak bai pixkat, baino hau, eta aitakin bai igual pixkat bai bildu bezogola, baino... Enaiz inoiz nahi gabe berriro pertsona berdinarekin liatu. Ni ez, idealak garri dazkau, no? Bai. Ni uste superauta jazta. Hori da. Superauta jazta, move on. Hau izan da dana, pixka txapa sartu dugu. Usatzen zaigu. Baina, bueno, gure kanta berria nahi gabe berriro ja kanpoan dago, jabete askoko lana izan da, eta kostau zegu orduan pixka prozesu bat izan da, eta... Baina oso gusta gaude emaitzekin, da animatzi zaiteu da noi. Bai, kantaitzia plataforma digitales berdinetan, da YouTubeen ere bideoklipa eskuragarri dago, así que hoxe, musu bana. Eta segu Instagramen, eiretik. Nahi gabe berriro